2008 garen urtean, 249.413 ziren bertzeherrialde batzuetan jaioriko biztanleak EAEN. Euskara, gaztelera eta ingelesa albo batera utzia, 4.000 hiztunetik gora izan ditzaketen 10 hizkuntza komunitate aurreikusi dira Euskal Autonomia Erkidegoan. Halere, jatorri estatu gehienetatik 1.000 biztanle baino gutxiago etorri dira gurera. Gehien-gehienak 200 lagun baino gutxiagokoak. Bertzeak bertze, ketxua, kitxua, aimara, guaraina, guanbiera eta yukatak ere mintzatzen dira Euskal Herrian. Dibertsitate horrek ezaugarritzen du, hain zuzen, gizartean garatzen ari den hizkuntzaniztasun handia. Eta kasu honetan, hiztun kopuru txikiko hizkuntzaniztasun handia. Jatorri atzeritarreko biztanleen askotariko ezaugarria kontuan hartuz, hizkuntz kudeak eta konplexuaren aitzina kokatzen da gaur Euskal Herria. Hizkuntza aniztasunaren lanketa euskaratik egin daitegela uste dugu topagunean. Herritarren hitzen arteko elkarbizitza eta euskaraz bizi nahi duen herria batera eraiki daitezkelako. Euskaltzaleen topaguneak Euskal Herri osoa, euskara erabiltzea eroso eta ohikoa izatea du helburu. Horretarako euskaltzale mugimenduak hizkuntz aniztasuna landu behar du. Euskararen bizi berritzean pauso sendoagoak emanen baldin baditugu, jatorri eta hizkuntz anitzeko herritarron parte hartzeaz egin behar dugu. Beraz, euskaltzaleen topaguneak Euskal Herri osoan bizi diren hizkuntz guztiak zaindu eta euskara denon kohesio hizkuntza izatearen alde lan egiten jarraituko du. Izan ere, bizikidetza hizkuntzaren ikuspegia bere baitan behar du eta elkartasuna, askatasuna, ekologia eta zaintza moduko baloretan oinarritu behar da. Topagunetik elkarlanerako zubia landu nahi ditu. Hizkuntzatik elkarbizitza eraikitzen lagundu dezakegula sinetsita. Pertsonok elkar aurkitu behar dugu. Elkarrekin harremanak sortu, bakoitzak bere ibilbide kulturala duela kontuan hartua. Horixe litzateke euskara bizi berritzeko eta aniztasunak dakarzkigun aukerei era positiboan heltzeko modua. Inklusioa da euskara bizi berritzeko eta aniztasunak dakarzkigun aukerei era positiboan heltzeko modua. Gainditu ditzagun euskararen eta aniztasunaren kontrako uste okerrak elkarrekin. Denon esku dago euskara erabiltzeko gunea, unea eta konplizitatea sortzea. Eraiki dezagun zubi bat euskaratik. Auzotu gaitezen. Gure ingurune hurbilean hasi behar gara. Tokian tokian auzotzen, herritarren hitzon arteko harremanak sortzen eta euskaratik zubiak eraikitzen. Horretarako proposatzen dugu herri-herri auzotzeko ibilbideak urratzea. Pausoz pauso eta euskaraz elkarbizitza guneak sortu zioteko. Konplizitate eremuak pizteko. Auzokon egitasmoak egiten ditugu euskararen bueltan familien arteko harremanak sendotzeko, Euskal Herrira datozen gaztei euskaraz auzotzeko aukerak zabaltzeko eta euskaratik harrera informala egiteko. Horrez gain, euskaltzaren topaguneak zenbat tresna eta zerbitzu ere baditu, eta guztiak jarriko ditu zubiak eraikitzeko erabaki hartu, eta horretan hasi nahi duten herri, auzo, erakunde, eskola, talde eta pertsonen eskuetan. Bizikidetza hizkuntzatik ere eraiki daitekelako. Bultza dezagun hizkuntza aniztasuna euskaratik, euskaraz bizi nahi duen herria eraikitzeko. Euskaratik zubiak eraikitzeko prest?